EH Bilduren erantzuna Geroa Bairen salaketari. Axolagabekeria eta errespetu falta? Geroa Baiko udal taldeak edo Lander Santa Maria zinegotziak praktikan gauza bera denak, EH Bilduk kultur azpiegiturarekiko omen duen axolagabekeria eta errespetu falta salatu du, Elizondoko bestak baino lehen udal liburutegi publikoko kristaletan zeuden kartelak ez zituelako kendu. EH Bildutik hainbat kontu argitu nahi ditugu. Lehenik eta behin, Geroa Baiko zinegotziak aurkeztutako eskabidea uztailaren 23ko 10 gutxian erregistratu zen, bestak hasi baino ordu gutxi batzuk lehenago. Ordu horretan ez zegoen udal langilerik eskaera dagokion zerbitzuei helarazteko. Udaletxea uztailaren 24tik 28ra itxita egon zen, Santiago bestak zirela eta zinegotziak berak bazekien bezala. Eskabidea uztailaren 29an helarazi zen, eta egun horretan bertan jakinarazi zitzaion garbiketa arduratzen den enpresari. Bestak akitu ondoren, hain zuzen ere, garbiketa zerbitzuek lan-karga handieneko egunak izaten dituzte, normaltasuna berreskuratu eta bestek eragin dituzten behar ugariei erantzun behar baitiete. Kartelak kentzea 3 lan egunez atzeratu zen, 3 egun. Bide batez aipatu zinegotziak bere salaketa argitaratu zuenean, dagoeneko kartelak kenduta zeuden. Gogorarazi beharra dago halaber Lander Santa Mariak eskaera bera helarazi zuela uztailaren 23ko 10 gutxian Baztango alkate ordearen telefono pertsonalera bidalitako mezu baten bidez. Telefono pertsonalera. Hori guztia ulertzen dugunez, udal ardurak dituzten pertsonen atsedenarekiko eta kontziliazioarekiko errespetu osoz. Lander Santa Mariak bazekien udaletxea itxita egonen zela Santiago bestetan, eta hala ez bazekien zaila da ulertzen nola leporatu ahal izan zien ondoren axolagabekeria eta errespetu falta, beren udala ardurak betetzen ari ziren pertsonei. Are gehiago, berak ere, zinegotzi gisa udalaren lan egutegia onartu zenean alde bozkatu zuelarik. Agian, udal lanarekiko errespetua ere bada, udalak nola funtzionatzen duen jakitea, une bakoitzean eskuragarri dauden zerbitzuak zein diren ezagutzea eta udaleko langileen lana baldintzatzen duten egoera kontuan hartzea. Eta errespetu ari gara ez delako kontu puntual bat, udaleko osoko bilkuretan, batzorde orokorretan, ogasuneko edo hirigintzako batzordetan, ohikoa da Geroa Baiko zinegotzia telefono mugikorrari begira egotea, interneten nabigatzen, Realaren partida jarraitzen edo Patxekok Europa Ligian sartutako golak ozen ospatzen, bide batez pozten gara. Udaleko teknikariek eta ematen dituzten azalpenei adi egon ordez. Bakoitzak nahi duenari eskaini diezaioke arreta, noski. Baina ondoren zaila da bertzei axolagabekeria leporatzea baldin eta hurrengo aste eta hilabetetan zinegotzi berak behin eta berriz galdetzen badu saio horietan dagoeneko azaldu diren gaiei buruz. Behin eta berriz, axolagabekeria edo errespetu falta? Badirudi Lander Santa Maria dagoeneko hauteskunde kanpainaren logikan dagoela, maiatzeko udal hauteskundeetan pentsatzen, eta bere estrategia EH Bilduri erasotzean oinarritzen dela. Zilegi da. Bakoitzak erabakitzen du politika egiteko modua. Ezaguna dugu Geroa Baiko zinegotziak EH Bildurekiko duen ezinekusia. Ulertu dezakegu alternatiba propio bat planteatzeko zailtasunak dituenaren frustrazio edo ezintasunetik, bere ahaleginak bertzeen lana zalantzan jartzera eta gutxi estera bideratzea erabakitzen duenaren jarreratik. Baina gu ez gara joko horretan sartuko. EH Bildun argi dugu. Lanean jarraituko dugu, zubiak eraikitzen eta baztanendako proiektuak garatzen. Nikdo, Iruñeko planetarioarekin batera bultzatzen duen Eclipse proiektuak, sendabiba divulgazio eta ikerketa zientifikoko gune bihurtuko du datorren abuztuaren 12an, eguzki eklipse osoa dela eta. Denbora errealeko esperimentuak izanen dira parkean, eta aipatu fenomenoak fauna eta giza pertzepzioa zer nola ukitzen dituen aztertuko da.